Apostoluen eginak dirutu. Egun haietan, honela mintzatu zen Pedro. Orain jarritzen naiz benetan jainkoak ez duela bere izkeriarik egiten, baizik eta onartzen duela begirune diona, eta beraren naia egiten duena, edozein herrialdekoa dela ere. Hark bere hitza bidali zien Israeldarrei, guztien jauna den Jesu Kristoren bidez bakearen berri ona iragarriz. Jesuse berak agindu zigun berriari predikatzeko eta aitortzeko. Bera dela jainkoak bizien eta hilen epaile ipini duena. Profeta guztiek aitorpen hau egiten dute hartaz. Harekan sinez dezaten guztiek bekatuen barkamena hartuko duela. Haren izenean, jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristo evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusen esan zuen, bere ikatua zuaita, zerurren jauna, gauza jakin zuen eta burutsu igorde, eta jende xumeari agertu egizkiozu. Bai eta, hala izan duzu gogoko, nire aitak dena eman dit, eta ez du inor semea ezagutzen, aitak baizik, ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten irana, nekatu eta zamatu guztiok, eta nik harinduko zaituztet. Hartza zuen nire uztarria, eta ikasi nigandik, gozoa eta bihotza bada bainaiz, eta arkituko duzue zegoen harimentzako atxetna. Nire uztarria leuna baita eta nire zama egina. Jaunak esana. Evangelioa entzuten degunan bideo, edo evangelioa eskuartean hartzen degunan bideo, erabat. Entzuten, irakurtzen dugu errealitate bat da maitasuna. Erabat agertzen zaigu modu askotara adierazia. Jainkoaren esentzia edo jainkoaren izaera deskribatzeko, definitzeko, liburu santuetan aurkitzen dugun modua da jainkoa maitasuna dela. Hain zuzen ere, Joan apostoluak bere hirugarren gutunean dio bezala. Jainkoa maitasuna da. Jesusek ere horixe da eskatzen dugu gauzarik nagusiena. Elkar maita dezatela, berak maite izan ditu bezala. Nahi du, hoi izan dadila kristau ezaugarria. Elkar maitatuz besteek esan dezaten begira nola maite duten elkar.
Nahi du maitasun hori batez ere adieraztadila ekintzen bitartez. Ez bakarra hitzez, ez bakarra sentimenduz, baita ere, baina batez ere ekintzen bidez. Goseak dagoenari jatekoa emanez, edo gaixorik dagoena bisitatuz, edo triste dagoena konsolatuz. Erabat agertzen zaigu hori, eta batez ere gure arteko maitasun horren eredu beti jainkoak gure duen maitasuna. Jainkoak maite gaituelako egin gaitu, eta erabat maite gaitu. Naiz eta guk berari bizkarra eman, berak maite gaitu eta beti maiteko gaitu. Eta maitasun horren parterik ezinbestekoa barrekamena. Jainkoa beti barrekatzeko prest arkitu dezakegu. Erronatsua dira. Eta ekainan urte osoan zehar entzuten dugu, evangelioatzen dugun aldiro, entzuten dugun aldiro, baina ekainean jainkoaren maitasun hori modu grafikoagoan agertzen zaigu. Jesusen bihotza begiratuz, Jesusen bihotzari dedikatu baitago, esan genezake ekainean batez ere erligiositatean. Eta hementxereko Jesusen bihotzak nola erakusten dugu bere bihotza. Ulertez dago baita grafikoki ere, imagina batek esan da bila hitzen baino gehiago ez duela, eta grafikoki zenbateraino maite gaitu jainkoak. Eta eskatzen dugu, berak dugu maitasun hori ere, saia gaitezela gure artean edukitzen. Elkarri lagunduz, elkarri markatuz, elkarri ulertuz, batez ere gaizkien edo premian dutenei gure maitasun hori ekintzen bidez adieraziz. Horregatik, momentu guztietan, gure bizitzako egoera guztietan gogoan izan behar dugu maitasun hori. Eta baita ere, eta oso bereziki, heriotzaren garaian. Heriotzaren garaiotan, nahi du Jesusek ez dezagula aztu, maite gaituela, eta gure hildakoak ere maite dituela. Beraren gana dijoazela, bera esperoa dagoela, bera erruketsua dela, eta horregatik guk konfidantza eukitzea nahi du. Naiz eta tristura sentitu, naiz eta mina sentitu, nahi du Jesusek ez dezagula seguran itxaropen hori galdu. Jakinik gure hildakoak bere gana dijoazela. Ez direla desagertzen beste modu batera, baina baita ere bizirik dirautela. Ez dut nahi eduken bezala, baina berarengan segitzen dutela. Eta horregatik ere erregutzen diogun aldiro, gure hildakoen alde erregutzen diogun aldiro, konfiantza osoz egin behar dugu. Gaurkoan, Agustin Presemideari azken agurra egitera hementxe elkartu dira. Berari agurra egiteko eliza bete dugu. Berari ere gure eskarra agertuz, familiari gure elkartasuna baita ere sentiarazi nahiez, eta jarduikoari lehen esan dugu bezala konfiantza osoz gure senidearen salvazioan betieriko atsedena erabateko zorionak eskatzen dugu bihotzetik. Eskatuz baita ere, goiko zerua hartuta, berak Agustinik ere handik gure alde egiten